Bidasoa ibaia garbi ekimena antolatu du Rezikla Birziklatu elkarteak. Mugaz gaindiko gisa honetako lehen garbiketa izan da. Ekimen hau sortu dugu Bidasoa ibaian egoera aurkezteko. Industri eremu batean bizi gara eta hondakin asko ibaian bukatzen dute. Ibaitik eta gero hondartzan bukatzen dute. Rezikla Birziklatu elkartea 3 lagunen artean sortu zuten 2019an. Hondartza eta itsasoan aurkitzen zituzten zikin eta zaborrak kezkatuta elkar batzea erabaki zuten. Bakoitza bere aldetik hondakina jasotzen genituen jadanik. Eta egun batean hondartzan elkartu ginen, ikusi genuen zerrarik ginen egiten hiruak gauza berbera eta esan genuen zergatik ez zerbait antolatzen dugu. Eta 2019ko maiatzaren 5ean garbiketa bat antolatu genuen Hendaiako hondartza txikian, ez handian baizik eta Badiako hondartzan, eta hor 150 pertsona bildu genitun. Harrera ikusita eta jendetza zegoela ikusita, esan genuen zergatik ez honi forma eman eta Rezikla Birziklatu sortu genuen. Zabor bilketan antolatzen ditugu, bai ibaietan, mendietan eta hondartzatan, eta zenbait gauza gehiago ere egiten ditugu, eskolatan, umeekin, uraren garrantzia, natura zaintzearen garrantzia, pixkat saiatzen gara zabaltzen. Gero ere Laidak ere tailerrak ematen ditu, kosmetika naturaleko tailerrak ematen ditu. Bidasoa ibaia garbitzeko lehen saiakera iazko ekainean egin zuten, baina temperatura altuengatik bertan bera utzi behar izan zuten. Aurten, eguraldia lagun, beren ekimena gauzatu ahal izan dute, eta hondakin andana atera dute. Genukan plastikoak, sokak, kable batzuk, baina gero bigarren txanda, bigarren etapa, gurpil asko pisatzen dutenak, gaina, soka luzeak, kableak, eta azkenean hori hartu eta kaian eraman gogorra da. Lan gogorra bai, baina beharrezkoa, gure ibai eta itsasoan zenbait zabor botatzen dugun jabetzea funtsezkoa bai da, eta maitzak agerian utzi du hori. Azkenean ez da bakarrik jaso, kontzientziatu behar dugu jendia. Eta horretarako gure indarra batu behar dugu. Hegoalde eta iparralde batu behar gea, hartu indarra eta garbitu. Daukagun egoera larria da. Ona ez gara bi egunetan iritsi eta bi egunetan ez gara egoera larri hontatik aterako ere. Baina gauza aldatzen ari da. Badago jende asko oraindik kontzientzia ez duena, baina badago jende asko gauzak ondo egiten ari dituela, kezkatua dagoena. Azken finean nahi duguna da jendeak bere ohiturak aldatu ditzan. Ikusgarritasun bat eman, aukerak daudela erakustea eta gure kontsumitzeko modu hori aldatu behar dugula, ez dugu demorarik eta atzeraka joan behar garela. Beraiek aldarrikatzen duten modura Bidasoa ibaia eta oro har natura, gure bizkarrezur eta etxea baita.